Kaixo, goazen gure lehenengo ariketaren emaitza ikustera. Kasu honetan, ionbian eta lehenbizi, ionbian konfiguratorren sartu eta gure ionbiana aurkituko dugu. Kasu honetan, Siemens 1400 da gure ionbianaren izena. Bertan, available serviceetan node red eskuragarri dugula ikusiko dugu. Eta node reden barrura sartuko gara. Gogoratu, erabiltzailea eta pasahitza ionpi direla. Kurtso jarraitu. Lehenengo ariketa martxan daukagu eta urrungoa da egin beharko duguna. Gatewayko sakatzailea zenbat aldiz sakatzen den kontatzen duen kontatzaile bat. Beraz, gure ionbianeko sakatzailea zenbat aldiz sakatzen den kontatu beharko dugu eta dashboardean irudikatu. Bide batez, goazen ionbianak duen LED berdea sakatzailearekin sinkronizatzera. Ados, laguntza bezala 0MQ nodoa erabili beharko dugu sakatzailea irakurtzeko, dashboard nodoak kontatzaileak irudikatzeko eta GPO nodoa ionbianean dugun LED berdea pizteko. Gure arkitektura irabat lokalean izango da eta programan erantzuna ariketan izango duzu. Goazen ba. Nola egin dezakegun ikustera. Hemen emaitzako dashboarda ikusiko duzu. Lehenik eta behin 0MQ eta dashboard nodoak instalatu beharko ditugu. Beraz, manage paletean MQ instalet, aurretik instalatuta daukat, eta dashboard node red dashboard, aurretik instalatuak. 0MQ in nodo hartu, 5556 portura lotu eta payloadean mezua bialdezala migaldezan konfiguratuko dugu. Debugean daukaguna ikusi eta sakaketak ongi kontatzen dizkigula ikusiko dugu. Behin hau daukagula sakaketa horiek kontatu egin beharko ditu. Kontuan izan, klik emaitza emango digula funtzio batean kasu honetan izen berdina jartzeko only klik klik mezuak bakarrik bialduko ditugu aurrerantz. Beraz, baldin eta mezuaren payloada klik baldin bada mezua bidali eta mezuaren payloada klik denean bakarrikan bidaliko du kanporuntz mezua. Hemen mezu hori MSG mezu den payloada
true izan dadila esango diogu. Ondoren, mezu horrek leda piztutzeko balio diezaigu. Orain mezu berak, edo mezu berdinak, true balio emango digu. Ados? True balio honekin, lehenik eta behin, ionbian bertako GPIO out leda piztuko dugu. Leda GPIO 6an daukagu. Ados? Hau GPIO nodoak eta leda 6. GPIOan dago. Teknikako GitHuben aurkitu dezakezue informazio gehiago. Ados, beraz, klik ematen dugunean true bat bialdu eta leda piztuko digu. Baina leda inoiz ez digu itzalduko false bat ez dugulako izango. Beraz, orain, truko txiki bat ingo jo. True honek leda piztutzeaz aparte, inverse funtzio bat martxan jarriko dugu. Eta kontrako mezua sortuko du. Beraz, true sartzen dena false bihurtuko du. Hemen datorren true hau, inverse honek false bihurtuko du. Eta false hori berriz ledari bialduko digu delay txiki batekin. Beraz, hemen datorren klik honek leda piztuko du eta handik milisegundu batzuta led berdina itzaldu. Pulsaketa bat, benetan pasaden zu pulsaketa bat simulatuz. Guazen, ez dakit, demagun 250 200 bat milisegunduko atzerapen bat jartzera. Ikusten dugu, pulsaketa egiten dugu bakoitzean true eta segitan false txiki bat etortzen zaiola. Bai. Honekin, ionbianean, leda pulsatzailea zagaltzen dugu bakoitzean, leda piztu egingo zaigu denbora labor batean. Pulsaketak lerro honetan dauzkagu eta pulsaketa horiek kontatu egin behar ditugu orain. Pulsaketa kontatzeko counter nodoa erabiliko du. Counter nodo honek bere gana datozen mezuak kontatzen ditu. Initial count 0, step bat eta inkremento simple batekin. Counter nodoa kontuan izan behar du, ms countean kontatuko duela, beraz, ms payloadean true bakarrik ikusiko dugu hemen datorren mezua, baina mezu osoa instalatzeko esaten bali madio, countean, msg countean, kontaketa bizteratuko dugu. Kontaketa hori msg countetik msg payloadera pasako dugu orain, MSG payloada counta izan dadila, sarrerako mesua countean datorren irterako mesuan payloadean sar dadila, eskatuko diogu. Ados? Eta orain ja, payloadean biztaratuko dugu gure kontaketa. 1, 2, 3. Gozen hau, dashboardean,
Biztaratzera. 3 formetan. Testua malguki erako grafika eta denbora lerroko grafika. Horretarako lehenengo dashboarda konfiguratuko dugu. Dashboardera etorri eta tab edo orrialde bat irekiko dugu. Eta orrialde horren izena lehenengo ariketa izango da. Orrialde horren barruan 3 grup irekiko ditugu. Lehenengo grupean eta lehenengo zutabean testua, testu moduan biztaratuko dugu. Bigarren grupean malguki moduan eta hirugarren zutabean grafika moduan. Ados, behin dashboarda konfiguratuta, testu widgeta, testu tabean sartu, malguki widgeta, malguki tabean sartu, eta chart widgeta grafika tabean sartuko dugu. Hemen sartuko zaizkigu 3. Eta konfiguratu egingo ditugu testua. Ez dauka konfigurazio berezien beharrikan. Hemen 30 rangoa garriko dugu, 10 arte berdean egon dadila, 20 arte horian, eta txartean ere, gehienez 30 iardatza eta ordu beteko denbora. Hauek mezuz elikatzen baldin baditugu, eta dashboarda biztaratu, sakatzailea sakatzen dugun bakoitzean, gure kontatzailea sortu dugu. Ados, zuen ariketara joan, zuen flowa, programazioko flowaren gainean itxatxi, zuen dashboardak joan behar duen tokian itxatxi, eta JSON-a deskargatu. Ados, eskerrik asko ba.